Euskal literaturaren historian, askotan sarreran aipatzen da, ahozko literatura ere badugula eta oso importantea dela eta gure ipuinak eta antzinako kontu horiek Europan bezalaxe guk eduki dugula, Europan beste batzuek izan duten ondare hori euskarak ere baduela eta horrelako zerbait. Baina sekulan ez da agertzen ahozkotasuna literaturaren historioetan. Alboan geratzen da. Eta hiru saio hauetan egin duguna izan da parekatu eta historia bat egin ahozkotasunaren eta idatziaren artean.